Eguerdion, txorien eta rock, astelena, hemen dugu, eta zigor badakizu, badauzela pertsona batzuk, astelena gorroto dabienak. Hori da txorien ez da belaiko ikusten, ze badakizu hemen astia azten dugula gozo, errezeta dulziekin, eta tartian, postre, merixenda, olako, errezeta goxuak ekartzen dutzu dugu, eta nik gaur, gainera klasiko handi bat, baina eraberritua. Bai? Eta zer, Ogitarteko bat eingot. Bai. Osa, betiko holan ogixa txokolatiakin, ez? Hori da merixendarik onena, dauena, ogitartekoa. Baina, eingot Katalunia erara. Ze Katalunian egon nintzenean, anataraten zaben, ogisatitxo bat, normalen bizkotxo bat edo izaten sana, gero txokolatiakin, oliba olia eta gatzapur batekin. Hori postre bezala, pila bat. Eta, ontsa oso birala ja, gluten gabeko ogi bat. Alto irinakin, arroz irinakin. Beraz, bi horrek ustartuko ditut, eta ingot postre dotore hau. Zuk zekatzen zu gaurkoan. Zuk esan duzun ogitxi gorki hori txoriren ingen duen, baina, 6-8 urte, eta da, ogitxi gorkia, gero birrindu txokolate gainean, gatza eta oliba da, ikusgarria, eta horri gainean botatzen bai ezolako karamelu apar bat, horrekin ja, volumen emateaz gain, eta hori bakizu errezetetan da asko nabaritzen da, samurtasuna emango dio, eta da errezeta bat oso erraza, eta sifoia etxean daukazu entzako, aukera bat, sifoi hori armairutik atera, hautzak endu, eta erabiltzeko. Ondo. Beraz, etorriko zeda, nire errezeta, hobetzera edo aldamenean lagungarri bat eskaintzera. Zerbait arra. Bai. Eskertzen da. Baina errezeta basikoa, baita gero lagungarri barik, horaxe joango da. Txokolatea txikitu eta esnegaina berotu. Irekin aldi baten ostian, txokolateakin nahasi eta ordu pare batean oskailuan gorde. Arto almidoia, arroz irina, azukria, gatza eta altxagarria nahasiko ditugu, gurina hortu eta esniakin eta arrautzekin nahasi, eta gero osagai likiduak eta lehorrak nahasiko ditugu bai. Model luze baten jarri eta 35-40 minutuan 180 gradura errekou. Hori, osten utziko, eta gero ogisa xafla loditan ebakiko, txigortu ingo sartaginean gurin apurtxo batekin, eta txokolate ganaxakin, oliba olioakin eta gatz eskata batzukin zerbitzatuko. Beraz, az gaitezan. Lehenengo, txokolate ganax, holan, klasiko eta simple batengo. Horretarako, hemen ditut bixak, hau esnia da, eta hau esnegaina. Beraz, esnegaina, hasiko gara, berotzen, apurtxo bat. Eta gero, hori, txokolate holan txikituakin, urtu, osten utzi eta holan lortuko dugu trufak eta eitzen dien, basea, ez? Hori, orduan, hori erabiliko dugu, gero, kenel baten edo olako izoski bat egiten izango zen bezala, gainean kartzeko, hori da, gure ogixan gainean. Eta momentuz, txokolatia. Tontolapikoen behar duzu. Tontolapikoa zeba? Ganax hori esan nahi duelako. Ganax da, tentela, tontoa, esan nahi du, eta zegatik izen hau dauka. Berez esaten da, ganaxa asmatu zela olako, hankasartze bat, ez? Istripu batengatik, ez? Nola, zema gozoa asmatu diran, horrela, ez? Eta omen zan, gozogintzako ikasle bat, non, esnea, nahaztu behar zuen txokolatearekin, da esnea bota beharrean, esne gaina da bilizuen. Eta bere nagusiak edo deitu ziren, baina zein duzu, ganax. Eta ganax da hori. Ez da, gero egia da, nero ez dago euneko, eunarri ero, baina egia da historio moduan, politia dala, eta badaukala bere zentzua, ez? Politia horan kontatzeko, baina tontolapiko deitu sotzien, baina tontolapiko horri eman behar zitzaion gero lan, ez da, errekonozimendu bat, esaten da, hilda gero, baina, esan, ia izi artista, eskerrik asko, ganaxa asmatzearen, nasketa zoragarri hau asmatzearen, zeperari esker, esan txorienen hainbat errezeta inditugu, betegarri moduan, trufa moduan, edo zertarako balio duen zerbait, eta oso goxua dana, ez? Eta egin erraza, eta, zelako nasketa normal batetik zen, nik ez da kontatu dizuan. Guk, Martin Berezate ginean, jatetxean lan egiten genduenean, esne gaina arrotzezan oskailuan. Esne gaina gero eta hotza egon, hobeto ez, eta esne gaina eskuz arrotzen genuen. Horretako oskailuak, jatetxe batean, oskailuak handia dira, kamara handia zuen, barruan sartu, eta hane biltzen ginen arrotzen. Etortzen ziren beti, gazteak, jente gazte ez zuela nahi ikasi, 14 urtekoak, eta sukalda etxean esaten zen, ez duzu ikasi nahi gehiago? Ofizio bat ikastera, sukaldari, venga, pon. Eta bat, Aitor... Han elkartzen zan munduko honena.
Bueno, bateon bat egoten zan gero, besteak, hostelitza ikasitakoak eta horrela. Eta bat, Aitor usteot izan zala. Hartu eta norbaitek eman zion litro bat esne, Bai? gopor batean, adaska bat eta esan zion. Aitor, arrotu esne gainau. Eta Aitorran oskaiuan. Osa, horbe inuxentadak egiten ziren. Eta jute zieta, zer, ari aldarrotzen da, bai, hasi da. Eta guk kanpuan barrezka, ja. Etorri San Martín da, ze pasatzen da, zer. Sartu kamerata, ze ostra, ez dozuk usten esnia dala. Ari ze jakin gozuen, esne gaina, ez ezberdintzen. Bueno, ani suposatzen dut, honek, gozointako ikasle honek... Zuebe gaiztuak. Bueno, olakoak, egiten zan hori gero, gamba zuritzaile gorriaren bila jun, zehaztu intzaigu, eta jun zaitez Miguelen arrandegira. Claro, Miguel gu konpintxa dutak geneuka, guk ez, beraie, parkatu, nik kontatzen dut, nire negoen tardea. Eta jote zan Miguel da, gamba zuritzaile gorria. Jo, nik urdina daukat. Ala. Ez daukat, juna berre, anarrozan arrandegira, eta lasarte guztitik, Tan ibizetan herrixan pasietan. Herrixan pasietan, ez da bere ez, gaizki ez, hartu eta enauan, eta gero etortzen zan da, txotxolu hori. Hori ja, konpintzeuta eta beti norbait berri eta zanean, karo, eskolaktik gentozenak, genekien hori ezala existitzen. Baina, karo, ez dakinak hortaz, gamba zuritzaia. Karo, ze pentsauko dauzuek zirikatzen zabizela? Bueno, olakoak egiten ziren. Eiten zituzten. Ni hortan oso inusente izanaz, eta ez dut izan hortako malizi. Olako gauza bat eiteko ez. Zirikatu eta holan bai, olako zerbait eiteko ez. Bueno, hementxe, hau ez da esnia, Aitorrei esan zotzen bezala, baizik eta esne gaina da, berez, botako zau, gainean, dana estali arte, eta hau, bueno, gutxinaka, urtzen joango da, eta gu, nahasten. Gugo lan hori izaten zen, ni erresidentzia baten bizi izan nintzen unibertsitateko lehenengo urtean. Erresidentzia zera, sarrena? Monjana. Txarraua. Eta, bueno, monjan erresidentzian hor, itxen ziren lehenengo urtean bakitzu inuxentadak eta berrixi. Hori pelikuletan ikusten da. Nik ez da, enese hon segula baina hori, bizitzan ikusten dien pelikuletan da, holako inuxentadak ero ikusten dira, ez? Baina, beti, bueno, berriei, ez? Han nobata da deitzen zan, bueno, guginen, horrez, nobatak heltzen zinak. Eta han eitzen ziren bai olako inuxentada galantak. Ni akordatenaz, claro, bueno, 18 urtekin adinetik, legala zan. Eta hor, txupituak emotozkuen, dana transparenteak, ura? Bai, ura. Eta bateon bat bozka zan. Eta zuk disimula benbizauen da hartu, eta... Eran da... Bai, da... Zerbait fuertea bazan? Hori da disimula benbizinun, bestela... Zigorra zagotzen, zigorra ez dugu esango zeinan, hori bakotzak ikusteko. Hementxe. Eta gero guk ginen bi horreak. Bueno, kontatu errezeta behar, pixat. Guri eta hori, monja residentzia batera joaten ginela. Eskerrak. Hementxe, esne gaina eta txokolate ikuste duzue, zelako bigun, baina hau nahi duguna da, apurtxo bat trinko haua eta gogorra haua egotia. Beraz, honek zer bide dauen, hotza. Eta hotza emongotza oskailuak 2 edo 3 ordutan. Baina zaporerik esartzeko eta olako pelikulaik eta ez itxeko, film paperakin bildu. Bueno, gaur egun txokolate, ganax batean normalean erabiltzen da 300 mililitro esne gain eta 300 gramo normalean, hori izate da oinarrizko neurria. Nik 250 jarriotzat. Neurria 300 da 300. Hori bai, txokolate txurian egin bat baduzue, izan behar da 3 zati txokolate zurianenak eta bat esne gainena, gutxiago dauka, eta ina poliki, zenik horatzen naiz, ni etxe barri jatetxean egin genuenean, eta aipatu kontatu dut, hango kulantero hori suflea egiten genuen txokolate txuria eta beltza, ni hasieran egin nuen errezeta, txokolate zuriaren kulanta beltzarekin bezala, eta ez da ateratzen, koipe gehiago dago, eta moztu moduan egiten zan, ordan, moldatu behar izan nuen. Eta gero olakoa, gaur egon, aipatu genuen lehenko astean, pistatxoak eta ze moda daude, olako kulantero, olako ganatxe txuri batetik oinarri hartuta, horri botatzen dizkiozue, pistatxo krema bat, ero pistatxo birrinduak, eta hor daukazu olako pistatxo ganatxe oso goxo bat, eta egiten, ikusi duzue, misterio handirik ez daukana. Hare, temperatura asko da ematea zaio gomene, eta hor, Maria Baimioan egiten baduzu txuriana, hobeto ateratzen da, Oso ondo. Zigor, hemen ingo itxut, intxasiko gara gluten gabeko ogia eiken. Eta horretako, ikusi duzuen bezala, banatu itxut bere izteko, zeintzuk izango dien osagai lehorrak, eta zeintzuk
bueno, eseak dienak. Gurina, ontxe, urtu ingo, Bai? orduan hori izango da, osagai, Zea. ondo, 5 posterri xuratzeko. Eta hori nahaziko dugu. Horrek alderak hemen gidoian da sartu izkiazu, ez dela, a ber, ez dela Txauzu jakiten, digual, ia, improvisatzen dugun da ia bakixen. Bota. Ez dela ez duzu jakingo. Hau, osagai ezea, eta gero osagai lehorrak baetu ingo ditugu, bale? Vale. Ze bestela honek egia da, bueno, askara atatzen lako... Ogia, bizkotxo alderak gehiago izango da, ez? Bizkotxo. Vale. Berez, ogi izena darama, baina gehiago bizkotxo izango da, 50 gramo azukrea dauzka, eta arrautzak indoia, Eta beraz. altzagarria kimiko erabiliko duzu, ez? Bai. Vale. Beraz, ogia ditzen jako, baina ogixakin ez dauka zerikusia handirik, gero tostada bezala atarako dala, hori bai, Bai? baina hori bakarrik. Vale. Eta hemen txaukau, arto almidoia, Vale? hau da, bueno, arto... Bai, beti etxe guztietan maizena moduan ezautzen duguna, eta gaur egun asko garestitu dana, eta supermerkatu pila bat, beraien Joder. marka txuria hasi dira ateratzen. Bai, marka txuria bai pila, da. denda pila batek beraien marka txuria ari dira ateratzen. Bai, betiko hartu almidoia beti erabili izan duguna Bai. etxean, eta gero beste osagai bat ez dela igual hain ohikua, baina nik uste dut gaur egun edozein herriko belardendetan aurkituko zuena, enkarguz behintzat fijo, dala arroz irina. Vale. Arroz irina bai, holan oso fina dana, eta horregatik gluten gabe eiten da. Bestela, glutenik holan espaukotzu arazorik glutena jateko, irin normalakin bai, Vale? egin lehike. Hor ezetasun puntuak eta, igual esnea putxo gixo, esnea putxo gutxia, hor ikusi miko zue, eskatzen dut zuena. Baina bestela, listo, legamia, da gero azukri ez du baetuko, ze bestela. Bueno, hauek baino finago ez da izango, hartu almidoia baino finago azukre ez da izango. Hortik, hor, niko pasatzen dala, bueno, zetako benetan. Bueno, kontua da, kuadrian, holan zeliakorik, glutenarekin arazo duken norbait bai? Betxu, daukat, bat, miren, gure mirentxu. Zeliaka izan zela, 17 urtekin oso gaixorek egon zan da, bera detektauta da medikuak esan da. Eta gero hauskat beste lagun batzuk bakitzu, 30 urte betetzen itxusunean, azten jatzulako, holan intolerantzia da, eskesti. Baina beraiek autodiagnostika. Medikuak eze bezan da, euren buruai, esagotzela. Zema jente daben gaur egun hola. Baina pila bat, nire kuadriako erdixaixa, neskak, algortako kuadriakoak, Mondran hori ez da pasetan. Bueno, eta orduan bauzkazu. Ez, egia da, eta zenbat gaur egun, egunerokotasunean, gero eta gure inguruan esan dezagun deno daukagu norbait, o intolerantzian bat, ero baita, nola ez, zeliakoa dena, ez? Eta, hemen, zorionez, gero eta gehiago ikertzen ari dira hortan, eta holako ikerketetaz deitze egiten dugunean hemen, eta txorienen askotan, juten gara Michiganeko Unibertsitatea, ero Oxfordeko ez dakit nungo, eta ez, Euskal Herrian bertan, lan pila bat egiten ari dira, holako, zeliakoen inguruan, ero glutenaren inguruan. Da hor daukagu, Jose Ramon Bilbao, hau da, genetika irakaslea, eta honekin zuen, esan da, aurra da ikertzen, nundik zeliakeo, glutenan intolerantziak eta nundi datozen, eta horri inguruan. Hori genetikoa ez alda? Ez da zetan, ez da genetikoa, ez da bakarrik, ze badago jendiak izan duena, nahiz eta familian ez izan inor. Ez dakit, nire izan, holan kontatzen dut, nik entzun daukanagatik, eta nik uste dut, laguna basak etxean inor ez duela izan, eta etorri alzeizula berandu hau. Bai, hori da. Osa, ez tala zetan txikitan ez izan ezen, eta gero sortzea. Eta horren, asko izaten dute zehekusia gaukala, gaur egun jaten dugun glutenen kalitatearekin. Ze gluten ari garen jaten, ez? Hau da, ze irin findu jaten ari garen bere kalitatean, eta horrek, antza zerikusia handia daukala, gaur egun, gero eta, ez da zeliako, baina gero eta jente gehiagotea intolerantziakin glutenari, ez? Nik hori, eztabaida bat aukin hauen, edo txarlatxo bat, gozogile batekin, Bartzelonan ezagutu nahuena, eta bera gozogilea da, beraz glutenan aldekoa, eta ni, bebai, eta berak esaten zain, jendiak esaten dau, eske honek, pila bat pustan dozta tripia. Karo, zuk hartzen dozu, hogi bat, horrek, supermerkatutan 30 xentimotan edo 29 xentimotan saltzea ikusten, horrek, sartu dotziela, legamia, ez dotziela utzi pausatzen, sartu dotziela legami pila bat. Ze legami sartu diote? Ze legami, ze kalitate, eta, karo, ze irin? Horrek itxe dotzu puztu, zuk hartzen dozu, okinon baten, ama hore, baserriko gisa guk betiko ezagutu izan duguna. Hartzen dozu xerra bat, eta horrekin bai ez puztu hainbeste.
Igual, puztuko zara, ze janarixa da, eta tripa puzten da. Holan, ze batzuk esaten da, bai, eske ni holan altzatzen naz, tripa plano, eta gero eske, jan itxena eta puztu itxenaz. Hori normala da, gorputza da. Osea, hori bai ala bai. Bueno, ondo, hemen Euskal Herria esan dut da moda, ikerbaskekoak ere atara dutela modu bat, ia zeliakoazen listuaren bidez detektatzeko modua ero aurkitu zuten, da hori ikerbaskekoak izuten hemen Euskal Herrian, ez? Eta hemen Euskal Herrian badago duela 40 urte sortu zen Euskadiko Zeliakia elkartea, ez? Eta hori ziren guraso batzuk, zeintzuk seme zeliakoa zeuzkaten, eta orduan informazio gutxi zeuden. Gaur egun egia da, eta informazio pilo bat daukagu, produktu honek zeukaten, beraien produktu bankua zeukaten, beraien zeliakoen dako produktuak eta lortzeko gaur egun olakoak dendak gehienetan badauzkagu, zorion espresioa pixkat jeitxin dira, baina, bueno, olako errestasunak ematen zizkieten, eta hitzaldiak eta ematen zituzten, bai. Arrautzak, esnia, tontxe, urtu dugun gurina likidoa. Gero hasiko gara gutxinaka, koiara batekin, ona pasaten osagai lehorra gutxinaka, eta biltzen. Oso. Jarraitu. Bueno, hori, hori informazio ematen jentiai, etzekiena, horren inguruan, eta elkarte honek, bueno, gainera oin izan duela, errelebo atzetik etorri da kasteak eta juten dira hitzaldietan mundu guztian zehar, eta gero eta, bueno, interes gehiago dago, gehien bat, hori dagoelako, hemen dagoelako, orduan gertatzen den zerbait da, eta, hau zer da, bi aldiz Holanda, nola, aragi xeatu da lemunean inzoen kafta moduan, bi aldiz baetutako... Hau da, gero, oza, oindik fina egoteko. Oso ondo. Bueno, esan dakoa, horretarako, zerbait zeliako baiteko gaur egun, osai pilo bat, badaude ogi nasketa, hiri nasketa bereziak, ogia egiteko aukera, ogia saltzen dute zeliakoendako, eta hor, bueno, okindegietan ere, hortan ere, bueno, jarri dira pila gero esan dezagun, eta harto beltz, trigo sarrazeno deitzen da, horrek glutenik ez dauka, horren ogiak eta gero eta ohikoa dira, hartoa dana, ez da aurkitzen, baina, bueno, horrelako, bueno, gauzak eta jentea ari da frogak eta egiten, hartoakin, almidoi ezberdinekin egindako ogiak eta egiten ari dira. Bai, gero eta gehiago eskatzen da. Gero eta a ber, pila bat entzuten da, eta diagnostikatu ere gaur egun errazago egiten da. Lehen garai batean, zegoen jende bat, zekiela, jaki batzu jaten zituenean, ez ziotela ondo egiten. Eta orduan, bueno, gizakiak ero natura osaskara animali bate jaten du zerbait. Badaki, kalte egiten diola, ez du jaten, ez? Eta gaur, bueno, horrela ibiltzen ziren, gaur egun ja, bueno, medikura juten zaete, eta txikitatik ja umeak, jakiten egiten dizkiote froga gaina askarrago, gero eta askarragoa direnak, eta badakitenak zeliakoa, ero ez den, ez da? Gaina, gaur egun gainera olako liburuskak eta estia bihar zeni, akordatzenaz, nire lehengusua, alatz, bergarakua, bera zeliakoa esan, bitxu dauka, nire nahian edadia, 86 da, eta blau urtekin edo emonsotzien, bueno, ospitxera edaman da, umia txarto zaula, eta handik denborara, hori, zeliakoa esala. Eta ontxe, hor, etiketetan eta agertzen da, normalia, gluten gabe, ez dakize. Baina, niak ordatzen azkaro, 80. hamarkadan, nire osabaitor, erosketak itxera eta, joaten zala, liburuska batekin, eta hor zauzen, markak, onartuak edo ez, gaur egun supermerkatura edo ez da, sekzioak eta dana badauz, edo belarden detarata, baina lehenetzan egoten da, askoz bezaia basan. Ala ere, gaur egun etiketekin batzukin pasatu itxendia. Daure gauza batzuk, osagai batzuk, suposatzen dala, ez dutenik glutenik jai izango, gero trasak eta gluten, ja, baina, ikuste dituzu gauza batzuetan glutenik ez dauka. Bai, batzuk sagarra moztua eta gluten gabe. Bai, hori txisteo bat, erosi dut kotxe bat eta gluten free da. Hombre, suposatzen du kotxe hori gluten free izango da. Bueno, bakitzu, nire osabaitorrek, nire lehengusu alatzei, hau zeliakoa izan da. Egin sotzan inusienta da undixena. Bota. 18 urte bete, lagunekin irtetzen atara, eta esan sotzan alkoholak glutena zaukala. Eta ezin zala alkoholik eran, bueno, berak bazakixen zerbezia, baina ardauak eta danak zaukala glutenik, da ezin zala edan. 2 urte emon zauen, 20 urte, oza, 2 urte emon zauen, hori sinisten, haitxai sinisten, formal, eran barik, ez dakize, eta behin batek esan zotzan, zu baina tontu ezago. Osea, hori, benetan gezurra da. Eta bueno, eldera gorduko 2 urte pasazien. Dauz gauzatzu, lemonien, ez da, bateko kontatu zian, aurten gabonetan,
olentzero ez da ez zentan ez, zer dinez olentzero ez da ez zintzen da, broma da, ez? Osea, broma, tipua sinistetu da, olentzero ez da existitzen. Baina hori norek ez dauta baina. Ez dakit, eta oparianok ekartzen ditu orduan etxera. Eta errixetako kalejita da... Hombre, han agertzen da beti, han agertzen da. Bueno. Hemen txeguk ogia, edo sasi ogia bizkotxoa gluten gai. Hemen txe, nondokat gatza, zemenak atarot gatz larria gero jarteko. Gaineti botatzeko. Baina, bueno, apurtxoa, sapori altzatzeko bebai, niri gustatzen jat gatza botatia. Eta badaukau, moldea, izango zana moldeko gixetakoa eta holan, ez? Orduan, hau ingau, ekilore olio apurtxo bat botako zau. Hori zabaltzeko, naiz eta silikon askua izan da, honek egia da laguntzen dagoela, ez itxastera, ez? Eta hobeto ataratzera. Baina, databe, engau, eta segitxuan, labara, eta itxoitxia daukau. Bueno, nik almidoi eta zitzen ingo izut. Baina gero, ez? Egon txe. Labera, zoaz. Labera, noia? Oin sartu behar duzu ja dauneko iten? Ontxe? Bale. Bai, ontxe, behitxu. Hemen. Dana sartu. Bai. Zigorrek erakutzi hostan, itzik gogukoena, katu mingainado, miserablia. Hori gozo gintzan erabiltzen dalako, katu mingaina. Dan aprobetxatzen dalako. Bai. Eta miserable moduan olakorik espadukazue, atzamarrakin, ra holan iten duzue, eta horrekin eskua garbi baldin badago, horrekin dena jasotzen da. Listo. Irekiko izu labea, Bai, mila esker. Beraz, labian, 35 minutu, 180 graduan. Ondo, eta zuek esaitezte joan, zelen hartu almidoiak eta ipatu ditu eta hoiek etxean nolain daitezken azalduko dizugu eta. Txauko gure ogi bizkotxoa, hemen txe ganaxa, eta nik uste dut hemen banana bizkotxoa inauenean, erakutzi notzuen zelan, holan gurinetan txigortu, eta gero estixakin eta tainian jan nauen. Bizkotxoak egia da, itxura duzkagula, holan jatiakin, holan xerratan, baina, zela geratzen da, esea geratzen da barruti, baina guzti zein ja, hau sotzaken holan barrunaino, eta listo, baina holan, zatik ataratzen badugu, onak, baina gero gurinetatik edo olixotatik pasa, Bai, beste puntu bada. Bi puntu zegalegia. Hori da, berez, gurina ez da laburpenien erabili behin dagoela, baina egia da, izango danez postre bat, gero olixo eramango dagoela, olixo suabe apurtxo bat botako txigortzeko, eta gero bai, oliba olio extra virgina gainetik botatzeko. Hori da, gainetik botatzeko ja gordinean. Oso ondo. Bueno, bani, harto almidoia, ero lako almidoi bat nola etxe, egia zen hauek industrialki egiten dira, eta industrialki neko aldrebesa da, saltzeko nola egiten da. Baina etxean nolan errezaldera ulertzeko. Artoa ero tapioka olako zerbait hartu, ez? Birrindu egiten duzu eta olako pure antzeko ataratzen duzu. Pure hori gero hartu eta olako trapu batetik gero iragazi eta bere ur guztia atera egiten diozue. Ur hori pausatzen uzten duzue eta azpian geratzen den gauza lodia, hau da, bere zukukon hori hor pisuarekin bera joango zana ura goian geratuko zan, eta tapiokaren almidoia azpian geratuko zan. Ur hori gainekoa kendu inbarzaio, gero lehortzen uzten da, eta horrekin lortzen da, holako almidoi guzti hauek. Orduan, ulertzen da, gutxi hori birrindu, iragazi, ur horretatik, azpian geratuko zen almidoia pisuarekin denboraz uzten duzue, eta gainean geratzen den ur hori kendu ondoren, lortzen da, gaur egun horren beste ikusten dituen almidoiak, eta izaten dira patatana, tapioka, artoa eta arroza gehien ezautzen ditugunak gure inguruan, eta horiek, glutenik ez daukate, eta erabilia dituzue, gozogintzarako, orako... Olako elikaduratan eta asko erabiltzen da, eta josuk naiz, eta pentsau, irina, igual, esate oso joan, irina asko ez dut erabiltzen, baina adibidez, hori oi asko papar bat, irinetik eta arrotzetik pasateko, irinetik biharrian, etxian nik batzutan hartu almidoiak nitxe, irina ez daukat, almidoiak bebai hortarako balixo, okin gintzan, gozo gintzan, eta errezeta gazixetarako, edo hemen behin baino gehixetan, ez dakit, aragibolak itea itxusula, eta aragibolen saltza loditzeko horretarako bebai, bikain guk, de hecho, honek,
Arto almidoiak, Bai. betidanik behintzat nire etxean, erabili izan die gorputza emoteko. Bai. Eta hor, gogoratu, badakizu beti arto almidoi bat, ere bile behar duzu, edozein almidoi. Gero, saltza bat loitzeko, aurrena urrotzetan, disolbatu eta behar duzuen likidoara bota, eta arek irakiten duenean, orduan lodituko digula. Eta inaldituzue, hartu almidoiakin, inaldituzue kroketak, inaldituzue gozogile krema bat, inaldituzue, irin erabiltzen den, edo zer gauza, hauek erabili alduz dituzue, eta hor, askotan zate, baina eske zeliakoen dako ez dago, egunerokotasunean etxean, prestatzen duzuen gauza pila bat badaude, eta hori zeliakoa direnak, ero glutenari, intolerantzia diotena badakite, gaur egun jakipila bat ditugu, joan beharrean, ondo daude horrek egoten dina saltzen dituztena prestatuak, baina ez dela zertan horietara joan behar, etxean, noski, egin behar ditugu. Patata tortilla batek ez dauka gluten. Baina madalenak eta gustazko ditugula, madalenak guk gaur egun gaina, sarean lehen liburuak behar zenituen erostea horretako. Gaur egun interneten sartzen zaete, eta gluten gabeko madalena, bizkotxoak, ogia, 1000 pizza, nahi baduzue, errezeta, etxean egitekoak badaude, eta ez dira horren zaiak, denbora hartu behar dela. Baina guk liburuan, eskualdaritza liburuen kontra ezin join? Ez, baina liburuak, lehen liburua zeuden, jendeari alperra ematen zion, liburu bat erosi bat zenuna, zeliakoen dago, baina gaur egun, hori dan eskura daukazu, liburutegi batera jomerzinen, erosi liburua, aitzaki hori ere kendu ingo dio. Aitzaki hori ere ez dauka. Baina, alatabe, nik egia da interneten errata pila bat euskadagula, eta batzuk onauak, eta beste batzuk txarrauak, argitu ditugu. Baina, egia da, liburutan eta normalian horrezta horrek, torten diela probata edo. Normalian. Suposatzen dut. Hogi txigorki bat hartuko, txak, batean erditxan. Gogoratzen duzue, gaurkoan ingo dula, txokolate hogitarteko hor merixen datuan eta hartzen duguna. Ondegan ikastolak, hasiko ziren ja. 2.0. Ondegan goz da. Ikastolak azten die, iraia erdialdian. Hori da. Txokolate, satitxo bat olan. Gainean, ume batek, espero badau, txokolate hogitartekoa, eta hau bat atzutzazu ez dakiz ze pentsauko daben. Baina aita. Baina ez da kejatuko, hori ikusten badu, ez dut uste kejandire jarriko duen. Gatzakin da oliba oliakin ez dakit, egia da, igual, badu zapore batzuk, heldua izan bizarela apresiatzeko, ez? Baina gaur egun, kontrastiak eta. Gazian puntua oso altu daukate. Oso altu, zaretik, litzerkeria pila bat gazia direlako. Eta oliba olio, Virginia, extra txorrota da. Bat? Bai. Eta listo, gure betiko txokolate hogitartekoa. Betiko. 2.0. Ikastola betiko da lehioan, horre honitzen hilania. Bai. Betiko ikastola, bai, entzukaldean honitzen hilania. Betiko ikastolakoa ez, baina betiko txorieneko, astelen gozoetako. Errez da goxo bat, bai, txokolate eta hogi bokailua. Bokailua, biteli bokailua, hola, oitxi gorkia. Tostadatxoa. Koiariakin? Nola jamarzo, Ni koiarak, ez? Ogisa apurtuko dala. Bai, mosten ikusi zaitu denean, ez? Neiko lan itxura bizkotxona, hola biguna zeukan, ez? Bai. Eleba, hola xe, dana batera. Baina gatza, olioa. Nire semek ez dakit hau jango zuten, eta hobe. Zolan, deixo zuretzako. Holan, niretzako izango zandana da. Jarriko niko, hau kokodriloan mokoak initen dabe, eta hortan izango da, bale, gozoa da. Naia danak dakizkite. Ez da nik indotelako, baina goxua. Eta ontsa gainera, hau, ona egon badabe, hobetu ingo, zigorrek ekarri dau, karamelu aparra aldamenin jarteko, ez? Eta zigorreko dabe. Iturrieta jaunak. Eta gluten gabeko gure menuarekin jarraituz, orain karamelu aparra. Eta aparta. Hori probaten. Ziur bai. Osagaiak ikusitza.
Bueno, osagaiak ikusita gauzandirik ez deku, ingo dugulako tofe bat ingo dugu, karamelu bat ingo dugu, gero horrekin ingo dugu lako ingles krema batero ingo dugu, gorringoekin, eta sifoia daukagu hemen, sifoian sartu, eta ostutzen danean, apar bat izango dugu, eta laguntzeko almendra batzuk. Baina, bueno, hemen, labur bilduta, gaurko errezeta, hemen doa. Azukrea lapiko batean jarriko dugu zutan, eta karamelu bat ingo dugu. Horri, esne gaina eta esne beroa gehitu eta adazka batekin ondo nahasi karamelu bat egin arte. Gorringo batzu banatu, karamelu hori gehitu eta ero berriro zutan jarriko du 83 gradu hartu arte. Iragazi sifoi batean sartu eta ero zerbitzatu almendra txigortu batzuekin. Orduan, bueno, hauzi izango da. Karamelu bat ingo du lehenko, ezer gabe, uri gabe, ezer gabe. Vale. Azukrea jarriko du hemen eta zua emango diogu. Karamelu ilun bat daukagunean, ze botako dio horri? Aldera ezingo dut. Bitu, pentsatut, hemen agian esnea ez dala sartuko. Esaten dana moduan, nire kotxianak esaten duen moduan rekalkulatzen, haundila jarriko du espada, ze gero ikusten dut esnea gainak imar dela, flows. Eta hemen karamelu bat egiten duzuenean, karamelu saltza bat, blokeatuta dago. Karamelu saltza bat egiten duzuenean, karamelu saltza egiteko garrantzi gero egiten da. Karamelu bat gehi esne gaina, ez? Hori Bretainian eta oso ohikoa da. Garrantzitsua da, esne gaina botatzen diozuenean, hotza ez bota. Beretu dezazue pixkat, eta guk erabiliko duna da esne gaina. Eta esnea, ze temperatura kontrastea ez izateko horren haundia. Hau da, hau hotza botatzen badiozu, eta karamelua hemen 100 gradutara dago, ingo izuek kriston txinparta botako izuzu. Orduan, horiek esnea eta esne gaina, hauek ere berotu ingo ditugu eta gero karamelura gehitu. Oso ondo. Nik uste tofea holan jendia iestatzen lehengo gauza etorriko jakona burura, izango di honek karamelueko goten zenak Worcester's Original eta olakoak. Horiek ere apaintzeko gainean botar zizkioni eta holan gero kruskari puntu hori. Bai, behitu hori ondo geratuko zen eta lehen esaten zen, ez? Aitonari eta umeari gustatzen zaion osagaia, tofea. Bai. Eta errezeta honek, bueno, 200 urte dauzka, zehatz-mehatz 1800 eta 25 die, eta posible da jatorria Erresuma Batuan Inglaterran egotia, eta esaten da bertan eskulana garai hartan txarto ordainduta zauen, esklabuntzan ondorioz, eta horregatik azukrian produkzioa zen oso merkia. Beraz, errezeta gu bihurtzen zen, gauza bat, eiteko merkia, erresa, eta, energia emoten sotzuna, azkenean, kalorikoa da, karameluak azkenean hori badauka, eta hola nazizela kontsumitzen, eta, horrezkero, eraldatu da pila bat, adibidez badauz errezeta batzuk, nun tofea erabiltzen dan, adibidez saltzeitxuste ferixatan eta honek zagarrak tofean eta karamelutan eta bilduta. Karamelutan bilduta, bai. Tofeakin omen dauz bertxio batzuk, eta gero badu tarta bat, karamelua tope, parkatu patri, eta oin, hemen, esne gaina, alaska batekin, nazten jugo naiz, eta ikusi duzu, pixka berotu du, baina ala ere, ze potentzia dukan honek, lasai. Egon lasai. Karamelua, eta honi etortzen zaio oso ondo, eta Bretainian da egiten dute asko. Zer? Honi botatzen diote, gatz larri, pixkat. Eta kontraste hori, karamelua, gehi gatz puntu hau, izugarri da. Oso modan jarri da ontxe hori karamelu gazia deitzen dara. Honek irekin aldi bat, eta listo. Eta gero izango dana, esne, holako, esne gainara, esnen ingles kremaero, krema inglesa da, ingo duna da, hau gorringoekin hasiko dugu, baina beti garrantzitsua da, gorringoetara botatzea, hau, bero daukagula. Ez gorringoak ona, ze moztu ingo ziren. Ona ez, hau, eta nazten goazen bitartean. 3 gorringo dauzkat, 4. bila no. Oso ondo. Gero badauz beste resta bat tofeakin eta bananakin banofe pastela, hori txorienen egin izan dugula, eta oso goxo geratzen dana, jarkatu. Eta ontxe, karamelua erabili dozun hontan, eta ontxe, gorakain hauela batean batek pentsauko da betxean. Nik uste dut txorienen, esan zabiela, karameluan erredura oso txarra dala. Eta bada. Munduko txarrena. Zaten dute, ni, bello, zorionez, karameluakin enaiz erreinoz. Baina, esaten dutenez, eta nik ez dakit ikusi doan inori, karameluak sartzen zaizu, eta zu itxurrira joan arte,
eta ura botan arte hori erretzen doa, barrurantza joaten doa. Eta ura botatzen diezunean oraindik koste egiten zaio ostutzea eta barrurantza doa. Orduan oso minbera da eta oso txarra. Karameluarekin benetan kontu zibili behar da, Bai, hori kontu zibili da, baina lasai, zigor, mina hartzen bozu. Bai. Pupu hartzen bozu. Bai. Joango naz, ni olako soda sifoi batekin zuri sendatzera. Zuk ezautu zu soda sifoiak? Bueno, hemen txaukauz. Bai, baina zuk ezautu zu hori tabernetan jendeak hor ardoa eta botatzen zionen da hori ez tozu ezautu. Ez nik ezagutu ditut, ontxe olako taberna hipsterretan eta dekorazio gisa jartzen dien lekutan. Naiz eta, Jaione Marizkurrenak gure gidoilari berrixak, ezaustan, ontxe badauzela olako tabernari batzuk eta berriz erabiltzen da bizi. Bai. Eta ontxe berriz holan modan jarri dala eta... Honek egiteko, zan da, olako koktelak eta egiteko. Bai. Merkatuan, omen die, holan, baina, lehen zerbitzatzen zen egia da, ardua arintzeko, ardua mosteko eta txikituan erabiltzen zen. Gainera, oso edari jasangarrixa ez, azkenean, ura itzen zena, sifoi horrekin karbonatatu eta... Bai, gaza sartzen zitzen. Eta gainera, botila, gero, fabrikara bidali da berrixak. Eta esaten dabe bai, lehengo freskagarriak eta hasi zienian, kola edariak, laranja freskagarriak eta holen, hasi zila hola komerzializatzen. Osa, holako botila ondixatan. Zuku bat zan, eta horri gehitzen zitzaion gero, kasa sartzen zitzaion, eroloko bat izango zen, ez? Bai, baina gure zen, botilatan biharrian, handian. Hasieran, holan sifoia ondixetan. Hori nik ez dut. Etzara izarra emote. Bueno, baina atzu baditu, nik osatzuk ezautu. Baina, zuk tabernetan eta ikusi zen dozu? Ni sifoia bai, ezautu, sifoia ezautu dut, bai. Hemen, 34 gradu doa, behar dituguna da, 83 gradutan moztu inbar diogu hemen, temperatura, hor garrantzitsua da, bestela, espadukazue termometro bat, normalen izaten da, ikusten duzunen ja, loditzen doala, zu motelean jutean hemen garrantzitsua da, bestela, esan dagoen, bengo, temperatura hartuko liguke eta gure gorringoiek moztu ingo zien, baina beti, gure garaian ezken eukan termometrorik eta erakutsi zigutena zan, horrela egin, eta erdian geratzetanean marra bat, nahiko sakona eta banatua, hori izaten da puntua, egin da egotekoa. Gero, nahi eta nahi ez, garrantzitsua, palaro eta bat, kendengo dut, nahi eta nahi ez, sifoian erabili behar badugu zerbait, beti iragazin behar da, ze bestela, gero, tutua oso fina dauka, eta esan pasatuko, eta egingo zigun, hori, hor ataskauta geratuko zan. Hori tofe bat iteko bai, baina zuk esan bat, termometro espaldin badaukazu, zuk uste oso, sifoia etxian daukan norbaitek, ez dauela termometro izango. Bai, noske, sifoia daukatenak gu baino frikiagoak dira. Horreatik. Gu baino frikiagoak dira, eta dikote, sifoia daukanak, lantaldean badago bat, Sifoia daukanak da, gastronomia eta holan erresta berrixak eta itxiak gustoko daukalako, eta, hortan, naiz eta urtian behin erabili, baina hor, baina, tak. Sukaldaritzako armaixuan, badau. Beti. Hemen, gazkargak, zenba sartuko dizkiu? 2. Eta sartzen dizkigunean, sifoi kargak, Ferran Adriak ekarri zizkiun sifoia, bere izan zen hor sukalda izan, banazten dugu bitartean, sartu, inberu dugu. Zigor, beherra iten da, Hortarako bebai zigor, hotza bie da, nazketia. Gero hotza, bai, arrotzeko hotza behar da, hau nahi dut esan, oin botako baden nuke, lehenko eta behin, kriston presioakin hartu eta botako zuen horre zikinduko zuen dana, baina ez da geratuko trinkoa, ez da altzatzen, hau geratuko zen, lehenko indirana da, lehenko karrak sartu da gero oskaiura. Eta gero oskaiura. Ezin ja adibidez oskaiura sartu da gero aparrain biosunean, bai. Baina guri, egia esan, beti honek, ja... Zu ez erreteko dinot, baina, trapua daukat. Trapua jartzen duzu. Eta hemen, zerbait arrotzeko, sartu ditugu 3 gauza. Bat, esne gaina. Bai. Esne gaina ez badukagu, esnearekin iten badugu zuringoak. Arrautza zuringoekin ere sifoiak arrotu iten digu. Eta ez badukagu olakorik egiten dena gelatinarekin. Hau da, likidoak gelatina horrek gorputza ematen dio, baina denetan behar dana da ostutzia. Ostuta dagoenean, hau, ez dakizeatik berde bihurtzen da.
Oskaiura sartu zarako. Bai, oskailuan da sistema bat, badago... Badauz tasa batzu. Gure jefa oin, ustot, azte buruan ero, jumar da, horra, Kanaria uartetara. Handago hango, ez dakit antzarra galduko ditune. Garagardo marka badago hangoa, zein lata hotza dagoenean, barrukoa hotza dagoenean, urdina da. Eta bestela berdea da. Bai. Orduan zua dakizu, hori eran behar dozuna. Erateko moduan dagoen, lata urdina dalako. Bestela berde bihurtzen da. Teknika ona? Oso ona. Bueno, hemen, almendra batzuk txigortuko ditut, baina esan dago, tofe karamelo batzuk ero izaten baditugu, holan gainetik holan apurtu pixkat eta bota, eta ezerrez, hau txigortzen danean, zifoiakin, lehenko frogan behar da beti. Bale, aruntza, Biur remoto estata. Hone beti bakizu, kriston presio egiten duela, bera. Ja. Ze hona, holako mus bat edo, ez? Ikutu holan, ikusi oso, azkenengo, eskumotur ikutu hori oso garrantzitsua da. Horrek emototza tokia. Horrek emoten, hau probatu behar duzu, zerbait iterren guk hemen kontu kontari, probatu lehenko, zerba, hola mitu. Bitu behar biteli, zer irutzen zaizu. A ver. Paleko dagoen, bestela ez du jarraituko txigortzen honek, Ona dago, Baina, ikutu kurruskari bat, ondo joango jan. Gordina ero ondo inda. Nik gordina bada, lasai, Bai, ez, badako zer dan, hau beroa botatzen badiotoin. Erreingo da igual, segitxuen, ez? Jetxingo da. Orduan, bueno, nahi duzuena, jefeak esaten dira, ni nahi badu, itxoingo dugu, oin, segundua zuntzako erloju bat agertzea, hauek txigortzea jartzen duena eta ero gainetik botatzen dizkiot, ero bere hortan jaten dugu, Ekipoa ez esaten di jefiak. Bere hortan be, bai. Bai. Jarraitu zer, ez dakite zer esain. Ez jakiela almendra nagustaten. Hala, bajanimo du. Hemen daukazu, Aurkeztu inbiko zu baina. Hemen daukazu, Hola, natural inda, bai. Telebista hau dauka. Hemen daukazu, gure karamelu aparra almendra gabe. Eta ontxe hola, Zigor, ontxe hola bitu. Zuk hartuko jareka bat. Bai? Hartu. Bero. Hartu. Bale. Sepra. Hala. Oso profesional. Listo. Oso profesional. Ontxe bai, almendrakin probauko. Japa. Gatzikutu esako puntatu, Hola nobetzen da, Bai. Baina... Primeran, babetxu. Hola bakarrik. Plater bati holan lagungarri bezala jarteko gukin dugun bezala, Hemen txolan apurtxo bat afaintzeko. Segisa da, gaur egun olako goimaeko jatetxietan eta hor ez da, gaztatarta. Bizkotx ez. Hor dauz, 3-4 gauza desberdin. Beraz, hau izan leike be bai. Honei jarteko. Bitxu? Bueno. Bitxu, gaina, black and white. Ondo. Pentsatzen ari olako polok bat egin bizinula, baina... Ez. Lelenia datara. Jak, hemen daukazue gure gaurko bigarren eskaintza, eta honekin astelen gozoen saio hau bukatu da. Eta zinda gizuegu, azpian ogia dagoela. Baina ogia bixar ekarriko, Zigor, bixar ez dauko gozorik, bixar gazixak ditugu, eta bakitzu, gazixak olan ogixakin, ondo sartzen diela. Gero astutzen mazaizu. Bueno, biarte! Eskerrik asko! Agur!